Vull esquerra, eh? Dori? Lorina, dic. T'ha senyat bé, tu, va? Ez dituzu subidali? Ni zertako. Baina guanyi. Gaurre mesurik gabe? Aurreko astetan bezala, igual, igual. Konfunditu ingo ziren. Hiru aliz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, eh? Hildakoak hilda daude, dakitxo. Bai, batez ere aieta sastutzen garenean. Bihar dut, argitu inbiot. Horako, zuzintzen.